267 milioi euroko iruzurra azaleratu du Bizkaiko Diputazioak, ia gizarte ekintza sailaren aurrekontua bestekoa. 267 milioi horietatik, ia 216 milioi bezean egindako iruzurrari dagokio, eta 183 milioi sozietate zergan egindakoari. Cifras que forman parte de la insolidaridad de unos pocos y que desde la Diputación Foral de Bizkaia queremos combatir hasta conseguir acabar totalmente con lo que pueda ser el fraude fiscal. Bizkaiko Diputazioaren helburua da iruzur fiskalarekin erabat amaitzea, eta horretarako ezinbestekoa da Ogasun diputatuaren esanetan administrazioen artean informazioa trukatzea. Aste honetan bertan, 3 diputazioen artean sinatutako akordioa aipatu du. Izan ere, akordioaren bitartez, zergadunen datuak momentuan eskuratuko dituzte Ogasun arloetan web orrien bitartez. Iruzurraren 170 kobratzea lortzen omen du Aldundiak Jose Maria Iruardizagak esan duenez.